Armadina, Ulma taldeko txirreldurea, Euskadiko txapeldun berria, zorionak, zer moduz eguna? Ondo, eskerrik asko inokan ezin siniestuta eta ondo. Konta eguzu pixka bat nola ikusi duzu orokorrean gaurko lasterketa? Lasterketa bastante azkarra hasieratik, eta gero eskapadatin ja ez gela sartu, eta gero ja beste bat, bigarren bat, hor bai sartu gara, gero dano bat junta gara aurrian, da gero ja garaten dana apurtu da, eta gero Elkanon ja bakoitzak alebena. Konta eguzu pixka bat nola ikusi duzu, nola egin duzu azken mendatean? Elkano, gogorra izan da, ez da? Bai, gogorra izan da, aiau gara, bakoitza bere ritmoa jarri dau, ikusi otondo noiala, eta apura eta azelera binoz pelotoia ja gainean eguen, eta bakarrik igoneiz gora. Ondo, eta ja bukatzeko, ez eguzu, nola planteatu duzu gainerako denboraldia? Oin vuelta Pamplonako, asteazkenean azten gela, eta egunetik egunea bezala niño. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri.